Greba egun arrakastatsua bizitzen ari gara gorkoan. PNVek ezarri dizkigun oztopo guztia gaindituz. Gehienezko zerbitzu minimoak ezarri ditu. Egun arrunt batean baino, jende gehiago bidali ditu gaur lanera. Beste behin gure agintariak greba eskubidea murriztuz edo zabatuz. Urrian esaten ziguten ez zegoela greba egiteko arrazoirik. Gaur ere, Olatz Garamendi berdina bota du, baina gaur aho txikiarekin bota du. Badakielako, biztanlegoa eta langileria haserre daudela zerbitzu minimoen kalitatearekin. Zerbitzu publikoen inguru politikak aldatu behar dira, eta hori da langileok aldarrikatzen duguna. Kalitatezko zerbitzu publiko batzuk, privatizazioarekin amaitzearena, erosalmena bermatzea edo behin-behinekotasun tasa jaistearena. Hirugun greba arrakastatsu egin ditugu, baita mobilizazioak ere. Gu gure lan egiten ari gara, PNV zordur ikusten ari gara ere. Langileak argi dekogu, zerbitzu publikoen inguruko politikak aldatzeko borrokatu behar dela. Borrokatzen ari gara eta borrokatzen jarraituko dugu. Zerbitzu publiko indartsu batzuk lortzeko, gure lan baldintza berton erabakiak izan daitezen inongo inposoetari gabe eta gure agintarien borondatea aldatzeko.